Lau pareta hauen artean 10 ama aurkitu ditugu haien umeak besoetan. Desnutrizioak jota daude eta lehorteagatik abereak galdu dituzten artzain familietakoak dira denak. Fatimak Anas 10 hilabeteko semea du besoetan, 20 auntz zituzten, baina denak hil dira. Musina berriz, eloteko desplazatu kanpamentutik dator. Han egunero hiltzen da aurren bat, azaltzen digu. Familia askok seme-alaba guztiak galdu dituzte. Berari nur txikia baino ez zaio gelditzen. Fatima ere handik dator, urtebeteko Basirrek gurasoak galdu zituen kolera izurriagatik. Fatimak egoera larrian aurkitu zuen umea eta ona ekarri zuen. Botika edo medikurik gabeko osasun zentru honetara. Edateko urik ere ez daukagu, dio bertako arduradunak. Elkarreko mendietara goaz, erietxeko amek deskribatzen duten egoera larria bertatik bertara ezagutzera. Han, eloteko kanpamentuan muturreko egoera aurkitu dugu. 7.000-tik gora desplazatu, osasun baldintza negargarrietan. Urputzu zikin honetako ura edaten dute, eta koleraz edo tuberkulosiaz gaixo daude asko. Ez dugu nazioarteko erakunderik aurkitu hemen lanean, hilabetez ez da inolako laguntzarik iritsi mendi hauetara, Al-Shabaab talde jihadistaren ustezko mehatxuagatik.